Eguardion, Iker. Eguardion. Iker Agirre, UAGA sindikatuko lehendakari ordea. Lehendabiziko galdera. Mercosur, traktoradak, merkatua, kotxeen ekoizleen lobiak, nola ikusten duzu egungo Euskal Herriko lehen sektorearen egoera? Egoera ez da erreza, baina batzuetan begiratzen dugu gehiegi urrunegi dauden gauzetan. Baita ere barnera begiratu behar dugu, kasu askotan. Azkenean, egoera ez da erreza. Azkenen daude gauza pila bat ez diguna kontrolatzen, gure eskuetatik kanpo dagoena, intzertidun bera handia dago, Mercosurreko historia honekin ez dakigu zer etorriko den urren urteetan, baina baita ere egin behar dugu barnerako hausnarketa bat. Azkenen ikusten dugu behintzat hemen Araban, zenolako errentak ordaintzen ditugun, zenolako jarrera ditugun gure auzokideekiko, zenolako implikazioa daukagun egin behar dugunean mobilizazio bat, implikazioa behar dago gauzak aldatzeko, eta askotan urrenegi begiratu gabe hasi beharko gara baita ere gure ingurura begiratzen eta gure barnera begiratzen baita ere. Ez bakarrik Mercosur eta lobiak eta bai, argi dago hor presio egin behar dugula, ze aldaketa handia ekarri dezake, baina baita ere begiratu behar dugu norbera bere barrura, aber benetan ingurukarrak errespetatzen ditugun, aber egin behar denean zerbait benetako implikazioa daukagun gure inguruko gauzak aldatzeko, ero pentsatzen dugun beste lur zailoan nahi du niretzat eta irtetzen da eta noa errenta handiago ordaintzera bestea baino, edo besteak arazoak dituenean zelako pozik nagoen ze bere lurrak hartu ahal izango ditudan, ero diputazioak zerbait egiten duenean ez dagoena, ezin dugu inezertu ere ez, da gelditzen naiz etxean, urrun egitz dezagun begiratu. Bai, Mercosur nola, lehen guaztian egon dira mobilizazioak eta azte honetan egoteko dira mobilizazioak, ez? Bai. Gidoia ematen du beti kanpotik etortzen da, ez? Hori da. Lehen sektorea, ez? Hori da. Eta ez gaude, inzurtioen berondia dago baita ere, baina azkenen baita ere alde positiboa daude. Eta beti negarrez baldin badaude, errebola ez da posible. Atzetik datorrena zelan sartuko da leku batetan, bere barruan dauden jende guztia beti kesatxa baldin badago. Hemen gauden jende asko aukera egin du hemen egoteko. Ero usteo gehiena gaur egunean. Eta, ni posi nago sektore honetan egoteaz. Eta, igual beste sektore batzutan lan ordu gutxiago izango nituzke, egun libre gehiago, baina beste gauza batzu baditu nik nire orduteia jartzen dut. Batzutan bai, beste batzutan ez, gehienetan ez, baina, beti dauko zu flexibilia zure ordutegietan, zure antolaketa, zure lana zuretzat da, zenolako postasuna hartzen duzun gauzak ondo irtetzen diren, bai, gero txarten zaitzen direnean negarra egiten duzu, baina baita ere gaitasuna handia daude, eske, bai, zuk esan duzun bezala, badirudi kanpoti datorrela zer egin behar dugun, baina esaten duena, norbera begiratu behar du bere inguruan dagoena, ze hori bai aldatu dezakezu, hor bai daukozu benetako eragina. Azkenean, ez dakit, Mercosur eta oin indiakin egin duena, milaka milioi pertsona den merkatu bada. Eta zuzara bat. Orden, milaka milioika pertsona dauden toki batetan zara bat bakarra. Baina Euskal Herriari begiratzen baldin badiozu eta Arabari begiratu baldin badiozu, ero udaletxari begiratzen badiozu, gero eta pisu gehiago daukazuk egiten duzuna. Eta hor begiratu behar dugu bai. Horren barnean gero dago baita ere merkatu globalak, ero Europa, ero dena dalakoa, eta horre egongo da, baina garrantzitsuagoa da nik uste dut begiratzea zer egin dezakegun gure egunerokotasunean eta gure administrazio gertukoenetan, udaletxe, diputazio eta Eusko Jaurlaritzarekin. Eskerrik asko, Iker, erantzunagatik. Vale.